Diskretoa izan da Iñigo Urkullu bileraren edukiaz. Eta defenditu du, zertan ari diren isilean gorde gabe ezingo dutela aurrera egin bi gobernuburuek. Bakegintzaz, elkarbizitzaz eta presoi buruz. Aurrera egitea posible ikusi du. Biktima ezberdinena eta baita espetxe politikarena edo gartzela politikarena. Eta zinez diot, benetan beharrezkoa dela diskrezioz eta leialtasunez jorratu beharreko Espainiako gobernuaren presidentea eta lehendakariaren arteko bide hau. Zerraitik? Emankorra izan dadin. Etaren urratsen arabera emango dituzte beste urratsak erantzi du. Ia 6etan aldegindu Moncloatik adierazi ondoren bilera emankorra izan dela eta ateak ireki dizkiotela elkarrizketari eta akordioari. Itun ekonomikoarekin eta kupoarekin zerikusia duen hitzarmen bat lortzea premiazkoa dela azpimarratu egin dut. Eta hitzarmen honek aukera emango digu bi gobernuen arteko desadostasunen 5 urteko epea ixteko. Eta bitariko hartu emana aldarrikatu du gobernu zentralaren aurrean. Moncloako berriemalek esan dute egokia iruditu zaiela bilera. Bi aldeak ados daude guztiz gauza batean. Lehentasuna da bientzat ekonomia eta enplegua.